zein gustatu zaizu gehiago? Bueno, uste gehienei ez, gehienak ari gara Druk Thomas Vinterbergena komentatzen, eta niri ere, nahi salbuespena izango kriston pelikula iruditu zait, alde askotan. Bai, historioa nola gonbideratua, gaia nola lantzen duen, aktoreak nola dauden, iruditu zait lan borobil bat. Egia esan, azken urteetan, igual sail ofizialetik pasa den pelikula honentsuenetako bat esatera ere ausartuko nintzateke, ez dakit zuk iritzi behar duzun. Nahi piloak gustatu zait, bai. Baina egondu da, ez? Nahiko kontroversia mezuarekin eta badago ere bai dogma zaleak direnak eta zuzendariaren zaleak direnak ere esatuntenak, ez dula jarraitzen edo oso formala dela. Bai, nik uste pelikula polemiko bat dela, baina intentzioz, esan dut, alkoholismoaren gaia hortik lantzen duen leku horretatik lantzean, ez nahiko provokatzailea da, eta baina oso fina iruditzean nola lotzen duen hori gero Danimarkarekin, ez? Esan dut, azkenean ari da, edo alkoholikoak edo protalkoholikoak edo, bai. Intentzio polemiko hori abia puntutu dagoela, gero, dogma zalek seguraski egurtuko duten pelikula bat izan daiteke. Bai, agien estriktoenak edo, niri asko gustatu zitzaidan, eta iruditu zitzaidan, bazaukala joko bat, nolabait protagonistak mozkortzen ditula eta nolabait iruditu zitzaidan edo zuzendariak egiten dula berdina ikuslekin eta sartzen digula humorea nolabait gu mozkortzeko, ez? Esanez, humorearen bitartez, ez ditu altzaituztet eta horrela edozein mezu zabaldu, esan pixkat alkoholarekin bezala, ez? Ahaztu nahi baldin badut edaten dut eta ahaztu nahi baldin badut ere bai humorearekin horrelako jolas bat bezala ituzitzean itentzula. Eta beginin? Shinosuke ezakiten nahi zoritzen. Georgiako pelikula. Bai, utzi ninduen gatzezko estatua bat. Bai, ezakit, beti egoten da, sail ofizialean pixka bat deskolokatzen zaituen pelikula eta nahi kasua maintzat hau izan zen. Hau da, ez dakit maixulan bat den edo benetan ondo bideratu gabeko pelikula bat, baina zalantzari sortzea bera ere interesgarria da, esan nahi dut. Azkenean ez dut uste pelikula eroso bat denik ikuslearentzat eta hori ni beti estimatzen dut. Gero egia da, bukaera horrekin eta gelditu nintzela guztiz lekuz kanpo. Baina hori interesgarri, efektu bezala interesgarri izan daiteke. Kontua duda daukat ez oten efektu huts bat, hor nago. Orokorrean holako pelikulak, nik uste badaudela, sail ofizialan bazaudela batzuk agian formalagoak bezala, edo komila tartean pixkat estandarragoak bezala, eta gero batzuk dira pixkat igual arte eta entxegu hortako, ez? Adibidez, filme lituanoa, Courtroom... Bai. Eta ni eginen adibidez, gustatu zitzaidan, zakan ikusten nun pixkat janeken roioa, olako... Gutziz, batez ere erdian dagoen eszena oso bortitz horretan. Oso, pixkat kaseren roioa, ez? Urrututik plan oso irekiekin, eta ez dakit, gustatu zitzaidan pilo bat. Ez dakit, zakan roioa, oso asaldagarria eta bilatzen duela pixkat ikuslea ere, ikuslearengan zerbait sortzea, ez? Eta usarta iruditu zitzetan alde horretik. Bai, oso interesgarri iruditu zitzetan planoz kanpokoarekin nola jokatzen duen. Hor badago adibidez elkarrizketa bat protagonistak polizia horrekin daukana oso tensoa dena, polizia ez duzu ikusten, baina era berean oso mehatxagarria da, ez? Sensazio hori sortzen du, baditu gauza oso interesgarriak. Kontua hori, ni bukaerarekin gelditu nintzen pixka bat. Bukaera justo daka puntuat pixkat kutretasunetik hurbil, hor, esan zula. Pentsa ze puntu baina, ditu nintzela begiratzen, bauka erlijioarekin eta harreman honek, eta pasarte biblikoren batek edo, beste gauza batzuk badute loturaren bat, ez, horrekin, eta, bai. Eta ia da, aipatu duzun bidetik, egon direla beste pelikula batzuk ere, Courtroom bera ere, nik sufritu nun. Sufritu zen nuen, Pio bat. Eske egoiz hortan, bi pelikula, bata bestean atzetikan, bi ordu, eta bata lituanoa eta besteak Courtroom. Nik gaizki pasa nun.
Kaixki pasa nun, bikin. Lehenengoa, bueno, lituanoa, bueno, barkagarriagoa, bigarrena ja, ez. Gaizki pelikula planteatu dagoen moduarengatik? Niretzako bai, niri kulturu mezitzea bat ere gustatu. Gero badago jendea esaten duna baietz eta ulertu dezaket, baina iruditzen zait, uzten dula horren nirekia irakurketa nolabait, esan dit, azken handala oso, bueno, zuri iruditzen baldin bazaizu, hori editatua eta montatua dagoela, eta asmo bat dagoela irudien aukeraketan, eta nola jarri du, bueno, it's up to you, ez? Da pixkat zure aukera. Baina ez da gerikoa, ez dago modurik jakiteko hori benetan nola izan den edo, ez? Nire ikuspuntutik, Ez da, nire iruditzen bueno, noizbait epaitegi batean egotea tokatu baldin bazaizu, hor gertatzen diren arbitrariedade eta, bueno, bukaeran injustizia asko ere, ze modu mekanikoan gertatzen diren, nik uste dut niri transmititu zian hori pelikulak eta alde horretatik, eta parte iruditzen zait, beste gauza bat ere nahiko zaila, lehen planoz kanpoko azari ginen. Claro, izera, horrelako egoera familiarra dituzten personen kasuak ikusten, bakarrik epaitegian, eta bueno, nire ustez interesgarria da nola irudi horien bitartez eta epaitegiko irudia bakarrik erabiliz, irudikatu dezakezun familia bietako batzuen atzean dagoen infernu hori, ez? Orduan, ariketa formal bezala nahiko interesgarria iruditzen hain zuzen horregatik. Oso materiala dena delako, ez? Ez dago beste zer testigantzak izan ezik, ez? Baina horren bidez ere ikusten duzu nola pertsona biek pertsonaia bihurtzen joaten diren pelikulak aurrera eginala. Bueno, ezakit. Bai, ulertzen dute, ez da pelikula bat konbentzionala, ez da erraza ikusteko ere, hori ere egia da. Osa, ados nago esaten duzunakin, eta egia esan horrela ikusita, egia esan oso ondo dago pelikula, netzako, edo nik faltan botatzen dudana pelikulan da, jarraituko balu, bi familiren edo hiru familiren edo famili baten ibilbidea edo jarrituko balitu adibidez abokatu bat edo bi, ez? Eta nola lan egiten duten edo dago kapitulatu hau hiru atal eta ez dirudi lotura, osea azkenean da pixkat, hori kamera bat jarri, webcam bat eta zarautzeko ondartza, next, ezakize nongo epaitegia, next, esan nahi dut. Ezakit, niri zitzan aspergarri ditu zait, ezakit. Eta lituaniarra? Argazkia oso polita. Ni horra harrapatu ninduen, ni, alako pelikula organikoa asko gustatzen zaizkit, eta ni horra harrapatu ninduen. Egia da, ezakit. Bainak utziko ezkizu zen. Ditu izan, gero, nik entzun dudan hortik esan diatena, aktore aita ordearen papera egiten duna, eta ze ondo agian ibazten du aktore oberenaren saria, eta zakitzer. Igual bai. Orokorrean, protagonistak ondo egiten du, baina beste dituzitzen oso teatrala, oso ematen zuen espresionismo alemana. Denbora guztian. Ez dakit, eta ez da ezer gertatzen, ondo dago klima, sartzen zera pelikula, nola girotzen zaituen pixkat irudien bitartez, soinuaren bitartez, ez dago soinu bandarik, da denbora guztia naturaren soinua, eta hori oso ondo dago. Baina dire, 2 ordu esatu zula, eta deus gertatzen ari, eta bukaeran, ez dut esango, da hori, deus, eta bukatu da. Bauka ere ez, alako, nik uste izan nahi duela gerra oste baten kontakizun gerrak hor segitzen duen, baina ez da normalean zinean ikusten dugun gerra hori, ez? Lubakiak, tiroak, ez da, jende armatuaren presiopean bizi den jende arrunta, ez? Eta nire horren erretatu bezala balio izan zidan. Egia da, mantxoa dela, kandela baten argiarekin egindako konfesio mingarriak, badaukala hortik ere, eta batzuetan astuna izan daitekela, baina ni argazki hori eta ez dakit, mundu hori pantailaratzea egin duen bezala, niri balio izan du. Horra duz nago ere bai, esan dut. Adibidez, Lituanarekin Subtemose, ideaz, horrekin, hor onartzen dut, pelikula ondo dagoela.
azkenean jaialditan, leheno aipatzen genuen etortzen ginela, ez, pixkat batzutan ordua, segun eta zenbat pelikula emakituzun, eta horlako gauza askok eragiten dizutela ikusle bezala, eta ni momentu hortan goizeko 8:30 ilunpetan, 2 ordu, nengon hor, ez dakit, sufritzen, ez lokartzeko, historia jarraitzeko, agian beste momentu batean ikusi izan banu. Egia ere asko baldintzatzen duela nola ikusten diren pelikula zinemaldian, ez? Azkenean ez da modurik onena pelikula ikusteko egunean 3 edo 4 segidan ikusten ari zarenean, ez? Bai, eta beste filmerik aipatzeko. Bueno, ez dakit, Akelarre buruz egiten beharko dugu, ez? Azken finean sail ofizialeko euskal pelikula da, zer iruditzen zaizu? Ni konten atera nintzen, lehenengoetarikoa izan zen ikusten, eta ustut izan zela, ikusi nun Woody Allenena, eta horrengo gunean ustu lehenengoa ikusi nuna izan zela Akelarra. Egin horregatik gustatu izaidan, Woody Allena utzizun hor bidea... Gero igual komentatzen dugu Woody Allenena ere. Bale. Akelarre, niri gustatu zitzaidan batez ere, hasi zenean, iruditu zitzaidan pixkat bilatzen zula edo edan nahi zuela pixkat The Witch egertzen The Witchetik edo ikusten un asko zargi gehiago erabiltzen zula, beste argazki mota bat. Eta iruditu zitzaidan saiakera ez zula asmatu saiakera hortan. Eta aktoreen lana ere ez zitzaidan gustatu eta hasiera behintzat ez zitzaidan gustatu. Hasten zen akzio askorekin, oso mugitua, baina ez zian deus esaten. Eta gero, gutxinaka, aktoren lana gero eta indar gehiago hartzen joaten zen, eta gustatzen hasi zitzean, eta gero ja bukaera pila gustatzen zen. Orduan, ez dakit, batez ere gustatzen zitzean aktoren lana, bai neskena eta Alex Berendemühl edo horren lana, eta gero Apaiz gaztearena ere bai. Oso ondo egiten du. Aktoren lana oso ona. Eta gustatzen pixkat hori, nolabait fantastikora edo eraman beharrean, eramaten du azkenean antzerkiratze batera, eta nik uste dut benetan garai hartan gertatu zen horren ingurura eramaten gaitu. Orduan, egia da igual jolasten dula pixkat registro batzukin ematen dula, baina gero ez eta zer, eta horrek agian nasmendua sortu dezakela ikuslean, baina beti ematen du ere pixkat puntu bat, ez? Hor, badauka bere... Ezagik, ni aipatu duzu ez, hasierako ni badagoar momentu bat, amildegi hartzean, ia alako plano subjektibo batera pasatzen dena, eta ia bideojoko baten estetika hartzen du. Iruditu zitzen hain efektista hasiera hori, ja hortik, aipatu zuzuk ere ez, gero pixkat remontatzen joan ziren, ni ezin kontrakoa. Sentitu nintzen Abraham Orano Mortirolon bezala, hortik aurrera, bai. Orduan, hori batetik eta bestetik ere, gero egiten duten teatralizazio hau, sorginkeriarena eta ere, ez zitzaidan iruditu lortzen zuenik egiten, segurazki bilatzen ari zen hori, eta ni bi gauza horiekin ja desentea eta izan. Egia gero, aktore lana hortan guztiz ados. Hasieran ez asko konbentzitzetik, uste dut, hobetzen doala eta horrek bai sarrarazten zaituela gehiago pelikulan, ez? Gero ni badaukat, ez dakit, zerbait sail ofizialera joaten diren euskal pelikulekin. Ze uste dut hor ere, ja badauzkagula nahiko urtetako begirada, pixka bat ikusteko ze pelikula aukeratzen dituen zinemaldiak euskaraz sail ofizialerako. Hau da, hau loreak ekin hasi zen, eta geneukan historio urbano bat gaur egungo Euskal Herrian girotua eta euskaraz. Baina geroztik inpresioa daukat hartu duela festivalak alako deriba, ez dakit nola kalifikatu, baina, euskarazko pelikulak lotzeanak historiarekin, folklorearekin eta horako gaiekin, ez? Eta horrek eskatzen hau. Ze uste dut, justu dela momentu batean, euskaraz oso zinema aberatsa daukaguna, mota askotako pelikulak egiten direna, baina gero, gure eskaparate nagusian ateratzen diren pelikula beti lotzen dute euskara antzinatasunarekin edo ez dakit, bitxikeriarekin, olako gauzekin, ez? Eta hori kezkatzen dagoen zerbait, beste
lekuetako pelikulekin, incluso oso hizkuntza txikiak dituzten herrialdetakoekin ez dugu hori ikusten. Hemen izan ditugu pelikulak islandiarrak, izan ditugu pelikula, ez dakit. Flipantea gainera. Eta horiek ez dute transmititzen, ez dakit nola esan, Islandia lurralde magiko eta entzinako bat balitz zela, gaur egungo herrialde bat erakusten dut. Nik uste dut Euskal Zinemak ere islatzen du gaur egungo Euskal Herri hori, baina gero, sail ofizialeko hautaketan behar bada ez zaio justizia egiten horri, ez? Orduan, nik hor bai datozen urtetarako, ez dakit, antolatzaile da hautatzailei pixka bat gehiago espektroa irekitzeko eskertuko niek euskal pelikulei, sail ofizialean doazen euskal pelikulei. Adibidez, nik egia esan aurtengo sail ofizialean baditut nire galderak, ez? Nolatan filme hau, edo ez duzula, maila bateko jaialdia da, eta agian bat zeuden beste aukera batzuk, sail ofizialen egoteko, eta beste sail batzutan sartu dituztenak, ez? Hor beti badago, ni hor ados nago, baina orokorrean, ikusten kulturan, sormen munduan ere badaudela ere, bai, korronte oso topikoak bezala, ez? Eta oso kultura euskaraz sortzearen ideia lotzen dela asko folklorearekin, edo modernogo edo klasikogo, baina beti referentzia egin behar izatea, azkenan euskeraz kultura sortzeak esan marko balu bezala, ez? Folkloreari referentzia egitea, ez? Eta ez daka zer ikusirik. Eta ni hor guztiz ados nago zurekin, bai. Gero, Rifkin's Festival ere aipatu dezakegu behar bada, ez? Zarata asko egon zen pelikula honen inguruan, Donostian grabatu zelako, Woody Allen delako. Azkenean ikusi izan dugu, nik uste dut ne impresioa baintza da, gehiagi hitz egin dela pelikulaz, pelikula ikusi baino lehen. Behin ikusita, ze impresio? Momentuan, pelikula ikusten, hau lotxa, eta egia esan, baditu gauza batzuk, hola, eskala batean kokatuko nuke bere azkeneko filmen zera hortan, bilduma hortan, eta egongo litzateke Biki Cristina Barcelona, Roman, Midnight in Parisen beharrean, baina horiekin konparatuta agian nota hoberena izango luke Biki Cristina eta Romarekin alderatuta. Pixkat, klitxe bilduma bat, eta Woody Allen bat oso zarra eta ez dut esaten adina zerbait txarra izango balitz bezala, baizik eta iruditzen zait dela zerbait bizitzen dela mundutikan oso urrun. Errealitatetik gaur eguneko errealitatetik oso urrun eta saltzen dizula histori bat dela, haizu 21. mendean gaude, ze Kristo kontatzen ari guzu. Bere, ez dakit, gizon zuri adinekoa, New Yorkekoa da ezakit zer, eta bere, ez dakit, Don Juani da edo zera histori horrekin zatuzula baina, zer da, eta gero Donostian dagoela eta ematen du gaudela, ez dakit, Almerian. Baten batek Twitterren aipatu zuen, ez? Instagrameko Valencia filtroa Donostiari pasata bezala ikusten. Baina, eta borobiltzeko, ruta turistiko hau egiten duena, ez Donostian bakarrik, Pasaiara ere joaten da, eta product placementa. Denbora guztian, ze ondo da Donostia San Sebastian, nahikoa da. Bai, spot bat ematen du, bat ematek ETV-ko informatibo batean ikusi nahi zela, bai, Donostiaren iragarki bat ematen du, eta bai, alde horretatik behar bada funtzionatuko du. Zorte txarra Donostiarentzat, segurazki pelikula hau Woody Allenen filmografian ahaztuko dela bihar bertan. Ez dut uste, nik uste dut nire iritzia da izan daitekeela bere azken filmea eta izan daiteke interesgarria edo bat filme bezala txarra delako, bazabidien bezala, eta sortu daitekelako dena bezala, ez? Agian urte batzutara izan daiteke kultuzko filme bat, Woody Allenen azken filmetako egin zuen bodri hori, edo agian bere azken filma izan daiteke. Nik uste dut alde horretatik azkenean gauzak nolabait, buelta interesgarri bat eman dezakela. Ez dakit, nik uste dut, ela zuzendari da, filmografia oso interesgarri bat daukana, eta hau dago ez da gina esan, hirugarren regionaleko maila filmografia horren barruan, ez? Orduan, eta Biki Cristina Barcelona bat egin konparatuta, badaude estena batzuk iaia
kalkatuak ematen dutenak, hori ere, ideia gabezia, hor bikoteak edukitzen duen eztabaida bat eta gorazten zidan pelikula hartako eztabaida bat iaia termino berdinetan ematen dena. Agortutako zuzendari bat, ez dakit. Eta auzolo, niri flipatu zian azan, batez ere, grazia gehiago egin ziatela auzolotxa sortzen zizkiaten estenek, berez umore, suposatzen da umorez idatzitako estenek baino, ez? Osea, bere umorea zan, eta gero auzolotxakin nengon farrez esaneko, ikusten ari nahi. Komedia, nahi gabeko komedia. Bai. Gero salbatzen duen gauza bakarra da, hori, txertatzen ditun zinema, pelikule, zineman historiako zea horiek. Omenaldi horiek edo, ondo, netzako berena direla, filmaren alderiko berena edo. Claro, gora ekartzen dizkizutelako behar da pelikula originalak, ez? Godard, Bergman... Eta badagolako pixkat, ikusaren ganba sortzen dulako pixkat, ea hau ze peli den edo... Jo, baina berean, ez dakit, eske hori ere iruditu zitzaidan oso referentzia agerikoak zirela, oso... Ez dakit, pelikula, zineman pixkat interesatu duen edozeinen konplizitatea bilatzeko ez dakit, asmo oso ageriko bat, ez? Eta, karo, ikusten duzunean, hori, ez? Godarren abut de sufleko estena bat, gutxura berdin. Oso ondo, ezagutzen duzu, baina ez dakit gero zer gehiago dagoen, referentzia horren atzean, joku horretaz aparte duen. Eta gainera diren aukeraketak ere dire oso, segituan harrapat dituzu, eta batzutan aipatzen du, Buñuel, eta hortikan 2 minututara sartzen gara estena batean txureltzen, noen izango da pelikula, Buñuelena, hombre. Baina, ez dakit, nahi egia esan, estrenatu hartzen, eta estrenatu da. Gero ezakit, aurten, Cannes label hori izan da pixka aipatu den gauza bat, ez? Cannes ezuela festivalik egin, handik etorri direla pelikula batzukonera. Nik uste dut, impresio personala da, horrek saio ofizialaren maila koska bat gorago ezote duen jarri. Atzo bertan, atzo arratsaldean ikusi nuen Kawaserena, True Mothers jarri dut. Eta, Kawaseren beste pelikula batzuk paseak ziren sail ofizialetik hemen, baina beti iruditzen zaidan zirela, justu ez dakit, nahi bintzak gehien interesatu zaizkidan bere pelikulak ez zirela justu Donostiara etorri zirenak. Eta atzoko hau, bai iruditu zitzaidan pelikula potente bat, amatasunaz, adopzioaz, ez dakit, amatasunaren aurpegi oso desberdinak, historia batean nahiko, modu kurioso batean arilkatuta, ez dakit. Eta aukerak ikusten dizkiozu, Kawasenari? Ez dakit, karo, druk hainona da. Epaimai batek zer egiten duen ere inoiz ez da jakiten, ez? Kawasek sari bat eramango balu pelikula honengatik ere, elitzateke eskandalo bat izango, esan nahi uste dut oso pelikula, oso ondo eramandako pelikula bat dela, eta gainera, saila izteko olako zerbait, uste dizu da zapore bat ja... Nik uste dut izan duela pixka irregularra, adibidez, badire batzuk, niri gustatu zait, sail ofiziala, esan ditu, orokorrean gauza desberdinak, ikusmolde desberdinak, hor badago Passion Samp zegoen, niri asko gustatu, baitu bere zerak, baina gustatu zitzaiduna. Aktorea oso ondo dago Passion Sampen. Nik uste dut irabazi dezakela aktore oeran. Letitia Dosh. Eta badire hori gero Argentinarra ere ondo zegoen, zituen bere, egon du dire pelikula batzuk kafearekin, kafea ondoan. Honek goratzen ziren, pelikula argentinarrak, Nosotros nunca moriremos, goratzen ziren Sorin, zuzendari hau historias minimas eta pixkat horren senidea izan daiteken pelikula garroa da, ez? Oso gauza gutxirekin, isiltasun, ez dakit, dialogo gutxi, sentimendu, kontentzio bat sentimenduetan. Badago, suposatzen da, hor badago nuevo cine argentino edo korronte bat, eta nik uste dut azkenean,
garaikoak direnak, ez, segurazki iturri berdinetatik edango dutela, eta bata besteari eragingo diotela. Bai. Ondo, bueno. Ba, ikusiko dugu, Hori da, epaimaiak erabaki dezala. Hori da. Oso Ondo. zaindu. Berdin.